Algara Clown taldearekin lanean nago, eta egia da atzo ospitaleratutako aurraren eguna izan zala, eta hori ospatzeko urteroz beiti zerbait egiten da, ez? Eta lehen urteen konfinatuta ginean, eta egin genuen mundu guztiak marrazkiak egitea, eta oso arrakasta handia izan zuen, eta urten ere zer egin, ez? Eta egin genituen TikTok batzuk. Ara? TikTok batzuk egin genituen, 3 desberdin, eta bat egin dugu hizkuntze signotan, esaten el Día Internacional de los niños y las niñas hospitalizados, eta jendeari ere TikTokak animatzen egiteko ere, ez? Eta ere ematen du arrakasta izan dula, ez hola asko, baina, bueno, bai, ez? Eta posi gaude. Eta horrela ospatu dugu Algara Clownen. Eta pandemia honekin gainera uste dut gelaz-gela ezin duzu egun. Daramagu urte bat ospitalera joan gabe. Baina bideodeiak edo aukera dago, ez? Bideodeiak, bai, egiten, osea, konfinamendutik bideodeiak egiten ari gera, bai ospitalean nahi duten aurrentzat, bai konfinatuta dauden aurrentzat, edo ez da bakarrik aurrentzat, helduentzat ere bai? Asko eskertzen da, eta jendea jakiteko asko eskertzen dala. Pailazak ez beti dakagu haindikan hori aurrentzat bakarrik handela, eta ez. Helduentzate bai, umorea eramaten dugu, eta oso beharrezkoa da. Gogoratuko dugu, telefona, 722-4 zenbakira deitu, ez? Hori da, deitu, nahi dutenak bideodei bat ukitzeko, eta ere goitzetan egiten ditugu, bideodeiak egiten ari gera, eta orain hasi gera lehengo hilabeten, Zumaian, egiten ari gera presentziala. Justagire. Bai, esan berriro zenbaki eta jarriko dugu hemen txatean. 722-4 Bale, hor duzue. Algara Clown payaso ospitaleko payason taldea. Hoi da. Irratitik entzuten ari bazarete, ez duzu ikusiko, baina streaming bitartez badauzkagu hemen jarraitzaile batzuk ikusten ari direnak eta txatean komentatzen ari direnak, adibidez Marko, bai, papillon maite dugu. Eta hementxe daukazue zenbakia, deitu nahiko bazenute.